Eta eskerrik asko, bereziki Jon Arretxeri. Eskerrik asko, bereziki Pamplona Negrari, eta zueri, ni ona etortzeko gogoa eukitzegatik, edo hainbeste idazle daude hortik, eta konbidatzea oso pozgarria da. Idazle hori asko gustatzen zaigu gure liburuei buruz hitz egitea, eta horrela orduan, hori ohorea eta poza da. Esan duzun bezala, jardueraz Pamplona Negra jaialdian sartuta dago, eta jaialdian Nafarroako hainbat liburutegietara zabaldu du bere programazioa, eta haien artean gurera. Eta baita da gure kultur programazioan ere kokatzen da, ez da ostiral kulturaletan, eta ostiralero jarduera bat egiten dugu, eta kontzertuak, antzerkia, zinema eta bar, eta beraz animatzen zaituztegu gurera etortzera ostiraletan. Lehenik eta behin agurtuko eta aurkeztuko dugu Jon, eta ziur aski asko ezagutuko duzue, Jon bere bidaia liburu liburuengatik eta gaztentzako liburuengatik ere bai, eta adibidez Turerena, Bilboko San Frantziskoko auzoko detektiba afrikarra, eta, ez dakitzen bat liburu dituzun, baina hemen... Ez dakit. Hemen liburutegian egin dugu orain bilaketa bat eta 21 daude, orduan... Nik uste hoia 40 irantza noala. Adina bezala, 40 irantza. Bai. Eta mataka hori ziur. Hasieran ilusio egiten zido, 10, ez dakiz zer. Gari hortik aurrera, eta gainera horretaz gain, literaturaz gain zu, zara, edo izan zara opera bezlaria, edo tenorea, dakit? Ez tenorea, ez insultatu. Basu bati esan aldiozun gauzari txarrena da, tenor. Zuek hori, ezagutzen duzu, hori lirika mundua pixka bat, edo gizonezkoen abotzetan dago tenorra. Tenorra normalen izaten dira beti figurak, txiko buenoak, operak oso horterak izaten dira gehienak, eta badakizu da. Bi maite mintzen dira, eta beti gizonezkoa beti tenorra izaten da, eta emazkumezkoa sopranoa. Hori dira, abotz altuenak, aguduenak. Jode, zu altua da daukaz, ez da? Keba, oso basua. Bai. Bueno, basuak da. Fuertea bai, baina grabea. Bai. Gero baritonoak, eta gero gaude basuok gu. Eta guri beti tokatzen zaigu egitea gaiztoarena. Gaiztoa, edo demoninoa, edo agure soroa, ez dakiz zer, edo aztia, edo beti holako paperak izaten dira. Protagonistak ez. Beti tenorrak izaten dira. Keba, gustatzen zitzaidan, nahiago ditu paper horiek. Ez hain ridikuloak izaten dira tenor eta sopranoen arteko historio... Politena hori, beti hor agertzen den gaiztoa borreroa, ez dakiz zer, hori da politena. Eta nik asko gozatu dut hor. Urte pilo baten, lehenengo kantatu nuen Bilboko Abaon, eta gero beste urte pilo baten hemen Iruñako Agaon, Asociación Gallar de Amigos de la Ópera, eta gero herrietatik ere joaten ginen, kontzertuak emoten, eta nintzen basu bakarlaria gainera, eta kriston... Bai, herrietan bai. Bueno, gaur Tureren liburuetan jarriko dugu arreta, pertsoneak liburutatik pantareraino egin duen bidaia. Eta horrezegatik agian azteko nik uste dut agian oberena dela zuk aurkeztea edo ikastean orden Ture eta nola sortu zuen eta ezagun egiten zaizu izena, Ture. Esan egia, lasai, ni nahi minduko. Entzunda bai, baina... Norbaitek irakurri du libururen bat, Turerena? Zu bai. Eta teleseria ikusi duzu, baten batek? Baukazu Netflix etxean. Bestela da pizkate referentzia hartzeko, Nik Ture baino lehenago baneuskan idatzita liburu pilo, bidai liburuak adibidez, hemen daude batzuk. Hau zen lehenengo liburua, liburu klabea, nire bizitzan, idazle izan baino lehen bidaiaria izan nintzen. Oso gaztetan hasi nintzen bidaiak egiten, holako bidai luze bat egin nuen, ongi etorri, eskerrik asko.
basamortutik, buruan sartu zitzaidan Sahara basamortua zeharkatu nahi nuela bizikletaz, eta hori segin nuen. Hori pasaden mendean, Osea, hori dela 30 piko urte. Hartu nuen bizikleta, joan nintzen Afrikara, Sahara zeharkatu nuen bizikletaz, Malin, Senegalen ibili nintzen, eta Malin, etxe batera llegatu nintzen, gaixorik, hanka bat infektauta, holan, eta pote eginda, diruri gabe, ez dakiz zer, eta familia batek hartu ninduen. Eta familia horrekin egon nintzen 15 egunetan, ezer ordaindu gabe, osea, Afrikar hospitalidadearen izenean, eta familia hori izan Ture familia, hain zuzen. Ture familia, eta bueno, gero, diario moduko bat, eguneroko moduko bat idatzi nuen bidai horretaz, publikatu zentu hau izenarekin, arrakasta handia eduki zuen, eta hortik aurrera ja, nik ere hartu nuen morala edo ez dakit, eta jarraitu nuen liburuak idazten urtero, orain arte. Lehenengo bidai liburu asko idatzi nituen, beste Griot hau ere, Burkina Fason kokatua, hau Amazonian kokatua, hau leku guztietan pizka bat, da nire bidei guztietako historio berezienak, koloreka, sentimenduka sailkatuta, eta gero ja, novela beltzaren munduan sartzea erabaki nuenean, lehenengo idatzi nituen novela batzuk atzerriko herrietan kokatuak. Hau Parisen adibidez, hau Istanbulen, eta horrela. Eta gero ja, heldu zen momentua, personaje bat sortzeko eta saga bat egiteko, ez? Nire zaizkit inoiz gehiegi gustatu sagak, oso arriskutsuak iruditzen zaizkit. Novela beltzaren zaleak zarete edo, bai, badakizu askotan sagak izaten direla, ez? Badago pertsonaia bat, askotan polizia, edo polizia ohia, lehen beti izaten ziren gizonezkoak, oso nahiko kutsu matxistako novelak ziren danak, gero ja hori zabaltzen joan da, gaur egun baude gizonezkoak, emakumezkoak, polizia ohiak, foralak, ertzainak, ez dakiz, denetari dago, ez da? Nik egin nahi nuen zerbait, ez dakit, desberdina, poliziarekin zerikusirik ez zukan ezer, ez dakiz, eta bururatu zitzaidan Ture sortzea. Ture da Afrikar bat, ilegala, Bilboko San Franciscoko auzo marginal horretan bizi dana patera pisu batean, eta nola edo ala bizirauten duena pikareskari esker alde batetik. Lehenengo irakurri duzu Turerena, Emeretzi kamera. Ez dago hemen dago bigarrena, 612 euro, hau da bigarrena, Bilbon hasten da Ture, Bilboko San Francisco, ezagutzen duzu San Francisco auzoa? Da oso marginala, beti izan da prostituzio lekua, droga trafiko lekua, etorkin pobreenak hor pilatu dira milaka, giro horretan kokatu nuen Ture, eta hori, hasieran igarle plantak egiten zituen, dirua irabazteko, holako txarteltzoak banatzen zituen, ez? Profesor Ture, asti boteretsua, igarle boteretsua, era guztietako arazoak konpontzen ditut, hori da, Afrikan oso garatuta dagoen tradizio luze bat, ez da? Hori dela ja, 100 milaka urte egon da hori etorkizun asmatzea, eta magia kontua, eta hori Afrikan benetan sinisten dute. Eta hori importatu da ona, ez? Eta ez da arraroa, hirietan behintzat, Afrikarrak topatza holako txarteltzoa banatzen. Iruñan bertan, edo gure inguruko hiri handietan denetan, ez da? Eta Ture horrela hasten da. Bera gezurti hutsa da, ez dauka inolako botererik, baina dirua behar du, bizi irauteko, eta nolako txarteltzoa banatzen hasten da. Lehenengo nobeletan umore asko dago, eta gero, hortik aurrera, bihurtuko da sasi detektibe, ikertzaile, holako zerbait, Ture, eta beste hainbat novela etorriko dira gero. Eta teleseria ere etorri zen. Teleseria nork ikusi du, zerbait, detektibe Ture, inork ez? Ture izenek. Satiren bat bai edo... La Española, ez? Hori egin zuten, Televisión Españolak, ETBek, Dea Planetak eta Tornasolek. Lauren artean egin zuten, baina batez ere Televisión Españolak. Baina estrenatu zen euskeraz. Euskerazko bertsio bat egin zuten, horretaz hitz egin dezakegu gero nahi baduzu, eta estrenatu zen euskeraz. Eta gero ja erderaz Televisión Españolan, gero Netflixen, eta hori. Eta oinarrituta dago nire nobeletan, nire liburuetan. Eta gero sortu zenuen Ture, beste liburu saga
idearekin, ez da, liburua egiteko idearekin. Hasieran esperimentu bat izan zen. Jende askok esaten zidan, zenik ohitura dauka beti nire liburuetan ipintzeko posta elektronikoa, hemen, beti. Egileak, esker honez, jasoko lituzke, era guztietako kritikak, iritziak, eta bueno, jente askok idazten dit, eta gero mundillo honetan, jenteak askotan esaten dizu, igual saga bat sortu beharko zenuke, eta bueno, nik esperimentua egin nuen. Ture sortu nuenean, esan nuen, lehenengo idatzi nuen, abese gertatzen den, nolako harrera daukan, eta hori ez, eta hain harrera hona auki zuen, orduan erabaki nuen, jarraituko dut. Osa, hasiera nukan guztiz argi, saga izango zen ala ez? Baina, bueno, ez nuen hil. Aurreko nobeletan, Kristo guztia hiltzen da, orduan, ezin da sagarik egin, noski. Baina, Ture bizirik utzi nuen bukaeran, eta gero, bueno, ia zer nolako harrera daukan, eta oso nahi izan zenez, orduan bai erabaki nuen ja saga bat egitea. Baina ez nukan oso argi zen bat izango ziren. Bi edo hiru edo bost edo, hasieran ez nukan bat ere argi. Oso galdera... Bueno, igual zapaltzen ari gara ja... Bueno, berdin da, lasai. Amaitu ala, guazen. Gero komentatuko dugu nahi bat. 11 novela dira ja. Eta behar bada 11 da. Ez dakit, ez nago seguru, harindik. A ber, irakurleak ze iritzi daukan edo... 11 novela hau irakurtzeko. Bai, Nafar Pirineoko herri imaginario horretakoa, ez? Bai, hori uste dela 6. Hasieran esan du, lehenengoak kokatzen dira Bilboko San Franciscon, baina esan dizue dana, sagak oso arriskutsua dira, irakurle moduan esaten dizuet, nik irakurtzen dudanean ez dakize pertsonajeren 17. novela, iruditzen zait, ez dakit, niri gustatzen zait, pertsonaia garatzea eta ez izatea beti berdinak eta leku berean, horre pizka bat, azkenan bihurtzen da, kasu berri bat, ez dakize ikertzailerentzat, ez? Eta ni Turerekin saiatu nintzen egiten, bueno, baridade gehiago, orduan Ture asko aldatzen da, lehenengo nobeletatik azkenekoetara, gauza asko eta oso traumatikoak gertatzen zaizkio sagan zehar, eta beste aldetik nahi nuen saga kokatzea leku desberdinetan. Bai, lehenengo bia San Francisco, baina gero 3. ja badoa hor muga alde horretara, Irun, Hendaia, Baiona, gero Afrikara deportatzen dute, gero Nafarroako herri imaginario batera, izan liteke Argizu, izan liteke Larraintzarren antzeko herri bat ere, izan liteke. Asmatu nuen izen bat, Orbe, nik uste ez dagoela Orberik. Nafarroan, ez, ala? Añorbe, bai, baina Orbe. Orbe, ez que egon nintzen betatzen, ez da dila izan benetako izen bat. Bentsa, herri haundiri desenterik ez dago. Nafarroan badauzkau herri batzu utzik daudenak iaia eta horrela, ez? Eta, bueno, eta gero zuk esan duzu, gero Paris, ez dakize, Madrid, Barcelona, Bordel, bai. Horan aldatzen da markoa, eta nik ere hobeto pasatzen dut horrela novelak kontatuz, idatziz, ez? Eta bide batez aitzakia daukat ara joateko, leku horietara joateko inspiratzera. Behin egin nizun elkarrizketa batean esan zenidan, bueno, Ture sortzeko edo, bueno, zabaltzeko gero, zure semea du zer ikusirik, ez da? Razismoaren kontra borrokatzeko eta bar, ez da? Bai, nik hasieran Ture sortu nuenean, nik konbentzituta nengoen arrazoi nagusia izan zala, zerbait originala egitea, desberdina, eta hori egia da, hori nahi nuen. Baina, nire psikosomatologoak, beste ikuspegi bat eman zidan. Nik gogoan edo behar da nire inkonstiente hor galduta zegoen, ez da? Galdetu zidan, zuk, noiz sortu zenuen Ture? Goindala ja, orain izango dira, 13 urte, ez da, 11 novela dira, eta esan zidan, baina zer gertatu zen zure bizitzan justu lehenengo novela idatzi baino lehen, eta zintzen petatzen, bueno, aita izan nintzen. Bale. Eta nolakoa da zure semea? Eta zen, ostras, nire semea beltza da, zanion. Zein eduka semea adoptatua, etiopiarra, jatorriz, beltza, noski. Eta esan zidan, hori da benetako arrazoia zu pertsonaje hau sortzeko.
eta hasi nintzen betatzen, bueno, igual egia izango da. Eta gero denbora pasatu ala, eta nobelekin, sagarekin aurrera jarraitu ala, konturatu naiz, arrazoi zeukala tipoa. Azken baten defendatzen ari naiz. Nire semea eta bera bezalakoak direnak, eta nire novela gero eta antirrazistagoak dira, gero eta salaketa sozial gehiago dago, eta azken urteotan munduan dagoen hori folatu radikal horrekin eskuin muturreko ideia horiek eta, jode, ni horiek beldurra handia ematen diate ideia horiek, eta nire seme-alabek sufrituko dute hori dena, desberdinak izateagatik, ez, eta beste arraza bateko izateagatik, eta azken baten, horrek ere, dirudinez, zerikusi oso handia. Eta behar bada, hortxe gozen gakoa, ni benetan ture sartzeko, sortzeko, esan nahi dut. Bai. Gero semeak irakurtzen ditu zure liburuak? Nire semeak bere bizitza osoan liburu bat bakarrik irakurri du. Hau, beti iparralderantz eta zergaitik irakurri du, ikastolan behartu zutelako. Ez bere aitarena delako. Eta jenteak esaten dio, zure aita idazlea ez da izan da irakurriko. Semeari gustatzen zaio saskibaloian jolastea. Igual, beltza da, ez da giziko, zer ikusia dauka, beltza saskibaloizalea dira, ona da horretan. Baskonian egon da urte pilo baten, hor beko maietan, eta superkopa jolasten, eta hori, baina irakurri, hori, eta ze esango diot, pues bueno. Gero, beste alaba daukat, bai, irakurzalea dana, eta horrekin daukat esperantza, baina, hobe humorez hartzea gauza hauek. Claro. Nahi esartuko, saiatuko, kalterako izango da, seguru. Bueno, itxartearen gaia ardatza hartuta nola sortzen da turek pantailara, jauzi egiteko aukera? Hori da, idazle guztiok edo 189 daukagun ilusio bat, ez da, noiz bai gure libururen bat pantailara eramatea, pelikula bihurtzea edo teleserie bihurtzea, ez? Eta ni badaukat agente literario bat, eta gainera hartu ninduen turegatik. Irakurri zituen turere liburuak eta esan zuen. Nik uste dut hau oso aukera polita izango litzatekeela, pantailara eramateko, saiatuko gara hor kolokatzen nonbait, zinema zuzendari nafar-katalan batek ere, hemen bizidan katalan batek, esan zidan berak eraman nahi zuela ture zinemara, baina ez zukan dirurik. Hemen arazoa da dirua. Jeta galdean dira, pelikula bat horrekin. Ni, pelikula bat egiteko, teleserie bat egiteko, milioiak behar dira. Milioiak, holan. Kapitulo bat, teleserie batena, gaur egun, milioi batez badukazu, kapitulo bakar bat egiteko, atal bat egiteko, ezin duzu egin. Da, gauza, esageratua. Baina, nire honek, manager honek edo lortu zuen, batzuko erreparatzen eta aipatu dizkizuet, ez? Sozioa nortzuk izan ziren, kidean nortzuk izan ziren, batez ere Dea Planeta hasi zen, lortu zen Euskal Telebista hor sartzea, diru gutxirekin, eta lortu zuen pelotazo izan zen Televisión Española sartzea. Televisión Española bai daukala diru asko, horako gauzetarako. Eta oso gauza importantea nik lehen kontuan hartzen ez duena da nork agintzen duen Televisión Españolan. Azken urteotan, azken baten politikoek agintzen dute. Gobernuan nor dagoen, nor dago boterean. Horre kontrolatzen du Televisión Española. Eta azken urteotan, fijatzen basarete pizka debatetan, telediarioetan, ze ideologia daukate. Sozialistena, ezkertiarra, nahiko lan. Eta Aznarrek eta gintzen zutenean kontrakoa. Eta, ni bolada apropos hartu nuen, hor zegoen PSOE, eta gaina bere sozioak ziren benetan ezkertiarrak, eta suposatzen da jente hori anti-arrazista eta anti-holan, eta orduan momentu aproposa zen ture pertsonai nagusi hartuta serie bat egiteko. Gainera, ni horretaz nintzen konturatu, baina gero esan zuten. Nola saldu zuten motoa? Ture. Nola esan zuten, el primer protagonista no caucásico de una serie en España. Ordura arte, nintzen fijatu ere egin, baina gero pentsatu egia da. Ez que teleserie guztiak, espainiak guztiak orain arte, protagonista nagusia ez da inoiz izan, ez beltza, ez magrebtarra, ez asiarra, ez ezer. Beti
gure moduko tipo bat, zuria, holan, klasiko. Zuria alkoholikoa, bueno, Ba, polizia hori esan askotan. duzun bezala. Askotan, gizonezkoa, arazoak emaztearekin, eta alkoholarekin, holako prototipoa zegoen. Eta orduan, eurek, apustu egin zuten, ez da, orain hemendik gutxira aldatuko da boterea. Dakizue, zer datorren. Mintzat Espainiara, norka aginduko duen. Hemendik aurrera ja, holako personaje bat, mesedez. Teleseria atera zanean, kriston kritikak egon ziren alde batetik, Ez dakiz egunkaritan atarazan hor berria, El Correo, ez dakiz olako egunkari bat, Euskadin behintzak gehien irakurtzen den asko gaitik, eta jente hasi zen idazten. Esto es blanquear la inmigración ilegal, qué vergüenza, que encima con los impuestos de todos, no sé qué. Zaroko, kritika asko gonzien, ni alusinatzen nuen horrekin, baina... Bai. Eta, karo, esan ziatenean, teleseria egiteko ni, ze ondo. Bai, hori, aipatu duzu dirua, eta, karo, zuretzat ere izan zen aukera, osea, ekonomikoki, zuretzat, karo, liburuak baina diru asko ematen dizutelako pelikulak edo seriak, ez da. Ni idaztetik bizi naiz, eta hori gaur egun iaia miraria da, ez da? Bizi ture bezala, bizi iraun, ez? Justu orbuan, aberaztu ez, bizitzeko beste justo, liburen salmenta dirala, nik sorte hona eduki dut, eta nire liburu batzuk, naiz eta ez izan gazte literatura, klasiko bihurtu dira, igual institutoetan, eta saltzen dira oso ondo, eta... Karo, derrepente, holako egokitzapen bat egiten dizutean, zinemarako, bapatean diru asko ematen dizute. Diru asko, liburu saldu, milaka liburu salduren parekoa, eta karo, milaka liburu saltzea ez da batera erreza. Niretzako hori izan zen, oxigenoa ez da, ze ondo. Eta aparte, ezagunagoa egiteko aukera, batez ere Euskal Herritik kanpo. Euskaldunon munduan behintzat, gutxi garabera denok ezagutzen dugu elkar, ez da? Baina Espainialdean eta holan, ezagunagoa egin naiz tureri esker, teleseriari esker batez ere. Liburua irakurtzen dutenak, bider, ez dakizen, mila dira, telebista, seriak eta holakoak ikusten dituztenak, ez? Orduan, zabaltzeko aukera ere eman dit, eta oso ondo etorri zait. Gero, zinemarako edo telebistarako eskubidak erosten dizkizutenean, zuk jarri zenituen marra gorri batzuk, edo nola esan da hori? Hori, marra gorriak, hasieranik pentsatzen nuen baietz, ez? Jarrian litu, hau izan da, honela, eta gero konturatzen zara, idazlea dela azken tximinoa esaten den bezala mundu honetan. Haien nahi dute zu sinatzea. Ematen dute holako kontratu bat, ez dakit, 20 orrialdekoa, agentearen bidez, ez da? Nire agenteak esan zidan, ondo dago, sinatu ze oso ondo dago. Gero irakurtze duzu letra ondia, eta bai ipintzen duela. Gidoiak egiten direnean, eman bar zaizkio idazleari, bere iritzia jakiteko, eta bere kritikak kontuan hartu behar dira, eta beste proposamen batzuk egin, aber konforme geratzen den, eta gero letra txikian jartzen du. Baina ez bada konforme geratzen, pikutara joatea dauka. Pikutara idazlearen iritzia, agintzen duguna geu gara. Horrela ze jartzen du, argi eta garbi. Hor konturatzen zara, marra gorria baino gehiago da, ni mesedez nik igual. Izan daiteke zure txinatar bat, adibidez. Hori zen nire beldurra. Nik esatu dena, behintzat afrikarra den eta beltza. Eta nire nobeletan ture da Burkina Fasokoa. Eta teleserian da Gineakoa. Zergatik? Haien ikuspuntu komertziala daukate, ezta? Eta Afrikako ze herrialdetan hitz egiten da espainolez edo zein izan zen Espainiako kolonia, Ginea. Orduan, komeni zaie Ginearra izatea. Eta nizan, behintzat Afrikarra, beltza da, eskerrak, ez? Hori gutxienez. Eta gero, esan zidaten, ez, zuen novelak oso gogorrak dira, oso gordinak, orduan, pizka bat leundu behar ditugu tramak, eta umore asko sartuko dugu, baina gauza oso gordinak, pizka bat, eta, dago, edulkoratua edo desenkalinatua pizka bat, edo lehen. Baina, azken baten, niretzako oso importantea zen San Francisco auzoan grabatzea, hori bai, eta hori bai. Baina ez niri mesede bat egitea itik.
baizik eta zergaitik uste duzu grabatu zela San Franciscon Bilbon, eta ez beste edo, no? Grabatu daiteke beste edo zeitu egita, erraiteria, no? Beitu, eukinuen lehenengo proposamena, izan zen lehen aipatu dizuetan zuzendari hori Euskaldun, Katalana, eta horrek asmoa zukan superfidela izateko, ez? Historia dauden bezala gordintasun guztian, baina horrek ez zuen lortu dirurik eta ezer. Gero beste produktore bat etorri zitzaidan, eta esan zidan berak grabatu nahi zuela Parisen. Eta ni, Parisen, zer bat, eta bai, zehau nik serie hau ikustu dut oso aproposa mundu frankofonoaren izan, ez da? Eta alde batetik arrazoi dauka, Frantzian daude milioika afrikar. Frantziak eduki du Afrika erdia, menpean, eta milioika joan dira bizitzera Parisera. Parisen bertan buelta bat emoten duzu kanpoaldeko auzoetatik eta Afrika ematen du. Ez duzu ikusten zuri bat auzo batzuetan. Eta gero, Frantzia, Belgika, ez dakit zer, eta hori zen beraz, Parisen grabatzeatani, bueno, ez dakit, Baina zer gertatu zen, azken hauek etorri zirenean, justu kointziditu zuen Bizkaiko diputazioak kriston abantaila fiskalak eman zituela Bizkaian grabatzeko pelikulak. Eta orain, Bilbonari irak seri pilo bat grabatzen aldi berean, zergatik, horregatik. Lehen zeintzu ziren merkeenak Kanariak, Kanariar Irlak, eta horregatik grabatu ira pelikula pilo bat, eta Nafarroa. Nafarro ere, hori, zergaldetik eta hori, abantaila asko ematen zituen. Eta horregaitik, Nafarroan, seri asko grabatzen ziren, oin dela 5-6 urte, ordurarte gutxienez, kanpo aldean batzuk eta bertatu barru aldean eta hori, baina seri asko grabatu dira. Eta justu, Bizkaiatara zen, eta produktore guzti hau, Bizkaira joan dira. Eta, bueno, horri esker, grabatu zuten San Francisco, nik horrein nahi nuen, hori ondo etorri zitzaidan kasualitate hori, ez? Ekoiztetxeek, produktorek eta horrela, batez ere diruan pentsatzen dute. Ez dira ez misionariak, ez ONG-ak, ez GKE-ak, ez ezer dira, dirua. Hemen produktona dago saltzeko, gu diru irabazteko, zuri tokatzen bazaizu erdian horako, bueno, niri tokatu zitzaidan pizka bat loteria horrekin, ez? Momentu aproposa izan zen, Televisión Espainolako hori aginte kontua gaitik, Bizkaiko abantaila fiskal horien gatik, eta hor nengoen momentu egokian, leku egokian, eta tokatu zitzaidan. Askotan, bizitza orokorrean horrelakoa da, eta bizitza literario ere horrelakoa da askotan. Eta ikusi zenuen lehenengo aldian Ture telepantailan, nola izan zen momentu hori? Ni horretik goratzen dut, adibidez, Boris Vian idazlearen kasuan, omen du ikusi zuen bere, sartu zen zinema batera, eta ikusi zuen bere pelikulat, bere liburu baten oinarrituta, eta bihotzeko bat eman zian, eta hil zen. Orduan, eta egin zure kasuan, biztaz da. Nire kasuan ez, horrela ez da izan, baina, enitzen hil. Baina, kriston susto hartu nuen, ez pantailan ikusi nuena. Pantailan ikusi nuenerako nik banekien, zer zen. Rodajean egon nintzenan egunero, nik ere egin nuen nire kameoa, irakurritan euskanta zuzenduta gidoi guztia. Nik kriston susto hartu nuen gidoia lehenengo aldiz irakurri nuenean. Hor bai. Paratu ziak gidoia, teorian kontratuan jartzen zuen, lehenengo 6 liburuetan oinarrituta. Bueno, 6 kapitulo, 6 liburu, izango da, kapitulo bakoitza, liburu bat. Azten lehenengo gidoia irakurtzen, gehiena dago asmatuta, eta zer da hau, eta euskera nintzen, en un momento aserretu nintzen, hostias dago, joder, hasi nintzen hitz egiten gure kolega batzuekin, igual ezagutzen dutena mundu hau, Carlos Basas bera, da idazlea, da laguna, baina gidoilari ere bada, eta zinema munduan asko lan egin du, eta esan zida, klaro, duzu, beti da horrela, esan zidan. Beti da horrela, oinarritzen dira zure novelan, baina gero egiten dute gidoian nahi dutena. Gainera kontratuan idatzita dago, lehen esan dizuet. Letra handiar edo txikia, baina idatzita dago, ez? Eta horren ja hor aldatu nuen txipa, esan nuen, bueno, jarriko naiz, en plan, ez dakit, ekarpen batzuk aber egiten ditudan, edo aber lortzen dudan, nire marra gorri ustezko hori pizka bat errespetatzen, eta hori, eta txipa aldatu nuenetik,
Ere zenukan aukera edo eskubidea gidoietan sartzeko... Proposatzeko bai, eta gauza asko proposatzen dituen. Eta gero esaten, bale, eskarrik asko. Eta gero horrekin egiten zuten, nahi zutena. Gauza batzuk kontuan hartu dituzten, eta beste batzuk, gauza batzuekin asko moskeatu nintzen, eta produktoreak esaten zian, bai jo, nik konturatzen dintzen, daude toreatzen, eta deitu behar izan nion gidoilari bati, oporretan zegoen ez daki, lagunak ziren, kontentzartu, eta esan duzu, Carlos, eski hau, behiratu zer egin, hau da guztiz, hau ezin da izan, estena baten, jartzen zuten Tureren alaba ailegatzen zala Hendaiara, eta 5 minutu geroago Bilbon zegoen, eta gainera kendua zioten telefona, gauza bat ezinezkoa zan guzti eta ikusleak esango zuen, zerraio dau, eta lortu nen hori aldatzea gidoilariak esan zuelako. Baina, bueno, horrela esaten da, egiten duten nahi dutena zurearekin, eta hobe duzu, edo onartzen duzu, edo ez sinatu kontratua, sinatzen ez baduzu kontratu da, ez dago ez dirurik, ez promoziorik, ez zabalkunderik, ez ezer, hori da. Horrena igual izanen da personaia bera, ez? Hainbeste sartu duzu personaia hortan horrengan? Bai, pertsonaiarekin pozik geratu nintzen behitu. Ez da ture bezain altua, fizikoki, ture pertsonaia da, kueston, kankailua metrolaro eta mapiko eta esan zidaten, ekoizlek, ez? Jon, pentsatu du pertsonaia nagusi izatea Malcom Treviño zite. Ezagutzen duzu eta ez noen ezagutzen. Eta erakutsi izaten argazkia, bueno, tipo katxas, guapoa, hola, vale, simpatiko itxurakoa, eta esan zidaten, ez da oso altua, eta ari, oso altua, metro 80 gutxienez eukiko du, ez? Eta, bueno, eta gero esan, ez zen oso metro 75 edo dauka, baina ezagutu nuen, pertsonaki bera, pertsona, eta lehenengo segundutik esan nuen, hau ture perfektoa da. Perfektoa da, izaeragaitik, karismagaitik, nortzuk ikusi duzu seria, zeo zer, edo... Inorkez, zu bakarrik. Aktorea badakizue, aktorea orgoratzen zarete, aktorea tipo bat, ja lehenengo segundan kamara enfokatu eta empatizatzen duzu berarekin. Gainera, seria ondo hasten da. Gutxi gora bera lehenengo libura bezala, ture kauria botatzen, magia egiten tipo bati, engainatzen. Tipo hori, ez da, azken baten pikareska eta holan jarrera hori eta polizia datorrela eta ez dakiz zer. Eta aktorearekin oso pozik nago. Bueno, aktore guztiekin oso pozik nago. Dago, elenko bat dago hor, kristona. Itziar Ituño bera dago, Itziar nik ezagutzen dut beti danik, basaurikoa gara biok, ez? Eta nik kriston poza hartu nuen, bera parte hartu zenean. Unazu Galde dago hor, oso aktore ona. Bueno, eta zu ere agertu zara... Honena neu, ez duen esan nahi. Lehenengo kapituloa. Kame hori da, nik uste dut Oskarrerako hautagaien artean nagoela hor, personaje sekundario modua, edo? Konta eguzu bizka bat kame hori. Kame hori ze grazioso izan zen, jo. Galdetu zidaten, Jon, behar dugu aktore bat, aria bat kantatzen duena Arriagako antzokian, eszenatokian, suposatzen da proba bat egiten ari dela, ia hartzen duten koruan, eta egin nahi zenukezuk, eta, hombre, jakina, venga, bai, zenik opera esan ditu kantatu dut urte pilo baten, eta tenorea ez, adios, basura. Eta esan nuen, bale, venga, egin zuten gidoia, eta ipintzen dute, ateratzen izan eta kantatzen dudala. Eta hor bai esan niela, ezukaten ideiarik ere musikari buruz, musika mundua, lirika, hau ezin da kantatzen dela, esan gara, pianista repertorista batekin, horrela kantatzen da beti, edo orkesta batekin, edo piano jole batekin, ez? Bale. Eta konbentzitu nituen, bueno, venga, kontratatuko dugu pianista bat. Kontratatu zuten pianista bat, osona gainera, nik ezagutzen dudana hori, aspalditik, eta Arriagako eszena, Arriaga da Gaiarren antzeko antzoki zahar betiko klasiko eder horietariko bat, ez? Ipini zutenan pianista, gure eszena grabatu behar zen 5etan, teorian, ezta? Eta pianista egotan, ez dakit, 12etan edo 2etan, supergoiz. Eta esan zuen pianista, bueno, ni 8etarako alde egin behar dut, zedoka lan ez dakit, eta lasai, 8etarako, 5etan tokatzen zaizue,
claro, hasi zen atzeratzen dena, ordubiak, hirurak, bostak, seirak, eta ez zen naiegatzen, nire momentu, aurreko eszenak gehiagik luzatu ziren. Zazpirak, sortzirak, eta esatu du pianista, sentitze domi, alde egin behar dut, eta joan zen. Eta bederatzietan edo esaten duzu zendaria, bueno, venga, Jon, hala, a cantar. Eta nik, joan da, pianista. ¿Qué más da, no? Berdin da, ez da gizer. Horako detailetan, musikako detailetan konturatzen zara, jode, espadago espezialistaren bat hori esaten dien, hau detaile hau esaindu behar dituzu eta ez da gizer. Eta kantatu behar izan nuen, a capella, ni bakarrik, aria oso bat, 3 minutukoa, antxe eszenatokian, Arriagan, hori da gauza bat, bueno, imagina ezin aiai ez, baina hala eta guzti, hori, kantatu behar izan nuen, prometitu zidaten, lase, gero hau konponduko dugu, beste egun baten grabatuko dugu berriro pianistarekin, gero txertatuko dugu, eta gizerta oso ondoratuko da. Eta ni sinistu nuen. Ezukaten ilurako asmorik hori egiteko. Gero egizute moztu zati bat, 3 minutu kantatu banuen, azkenean geratu zen 5 segundutan, edo 10 segundutan gehienez, baina, bueno, egin nuen nire kameoa, eta agertzen naiz. Gainera esan zidatenez, azken montaje egiterakoan, Televisión Espainolan hasi ziren. Hau, kendu ezakegu, ez da? Guztiz kendu nahi zuten nire kameoa. Eta hor behi defendatu ninduten produktorea. Hau sartu behar da, por narices, joste, ez da gizer, eta hori. Eta, bueno, hor immortalizatu ninduten, behintzat hor lortu nuen. Eta oso esperientzia bitxia izan zen, eta ona. Orain idazten dituzunean Tureren liburuak, pentsatzen duzu, jode, hau izan behar da zinematografikoa edo ez duzu kontuan hartzen? Ez, eta horrezagaitik. Konturatu nintzen berdin dela nizeri idazten. Nik esan nuen, lehenengo 6 liburuetan, eta ni jarraitzen nuen Tureren novelak ataratzen urtero bat, eta jende askok esaten zida, orain pentsatu nola idatzi, zinemarako egokia izateko, eta nik esaten nuen, berdin die. Haiek hartukute novela, hau sartuko dugu, hau ere bai, mini-trama hau bai, beste trama bat asmatuko dugu, hau hemen gertatzen bada gurea gertatuko da ez dakit non, orduan ahaztu nintzen horretaz, esan nuen bai. Nik idatziko dut gogoak ematen dian bezala, nahi dudan bezala, eta gero jarraitu nahi badute, beste moraldi bat egin nahi badute, hor daukate material asko eta egin dezatela nahi duten bezala. Horrek genen kezkatu bat ere. Bai. Gero, aipatu duzu hemendik ez daki ze Ture nola egingo duzu berarekin, hilko duzu, hilko da, baduzu zerbait buruan edo... Behar bada, oso... Ez dut spoilerrek egin. Zuek irakurri, gogorik ukiko duzu, nik gomendatzen dut Ture irakurtzea, ze da desberdina. Nik ez dinot ez hobea, ez zarragoa, saga desberdina da, personaje desberdina. Gaur egun novela beltz gehienetan egoten da hildako bat hasieran, eta polizia batzuk ikertzen dute ze gertatu den, badoaz forenseare gana, ez dakit no, azkenan deskubritzen da hori izan den, eta hori eskema hori jarritzen da 80%. Ture desberdina da. Eta orduan nik uste dut interesgarria dela, eta gomendagarria dela. Gero, gustatuko da, gustatuko, nik gomendatzen dizuet. Aukera bat emotea, Tureri beintza. Eta zer egin dudan berarekin, ez dakit. Nik ez dut spoilerrik egingo, baina bai esaten dizue, Ture gondala, Nafarroan, Parisen, ez dakit zer, eta 11. Bartzelonan. Eta Bartzelonan dagoela inoiz baino okerrago gizajoa, gainera. Lehenengo nobeletan pikarizkari esker, eta oso tipo positiboa da, oso... Azken baten, Afrikar etorkinak izaten diren bezalakoa, jentea etoriko asko dator miseriatik, eta imaginatzen dituz hemen bazterretan botata, triste, deprimituta, baina keba, haien espiritua bestelakoa da, askoz positiboagoa da, eta horra askotan egoten direnez, bizirautaren mugan, ez dira itotzen gu bezala edozein txorradarekin edo erlatibizatzen dituzte gehiago arazoak, eta positibotasun hori dauka, eta baina gero sagan zehar oso gauza gogorra gertatuko zaizkio, berizakera gaiztotzen joango da, hasieran gizajo bat basan, gero izango da kabroi bat, gauza batzutan behintzat, eta
Eta ez du gehiago kontatu nahi. Badaude novela batzuk oso umoretsuak eta beste batzuk oso gogorrak. Segun zein tokatzen zaizuen irakurtzea, esango duzu, ostras. Bai, horrelakoa da, bizitza gainera, ez da. Bizitza bera bezalakoa. Bai. Hemen daude bi, 612 euro eta inposparalari, beitu hau erderaz dago. Dago besteritурena. Baina hau dira bi muturrak iaia. 612 euro segurenik da Tureren novela umoretsuena, divertidoena eta horrela. Ikusten duzu portadan zer dagoen, maleta bat eta ume bat barruan sartuta, ezta? Ume hau benetan nire semea da. Sartu genuen maleta baten argazkia egiteko. Ze novelaen hasiera hori da. Tipoa datorrela Paristik Afrikar bat, ailegatzen da termibusera, maletoi handi batekin, eta derrepente konturatzen dira bidaiaria, ostra, lapurtu didate kamara malet, lapurtu didate ordenadora, lapurtu didate ez dakiz zer. Eta Afrikarra ateratzen da maletoi ergin zabaltzen du bazter baten eta ateratzen da hortik bere semea, txikia, ezta? Eta zer egin du semea, maleteroan zegoen bitartean, maleta zabaldu, beste ere ostu beste maletetan, berriro sartu maletan, eta bueno, estrategia hori erabiltzen zuten lapurtzeko, ez? Bueno, umore klabean idatzita dago novela hau. Eta hau oso gogorra da, Tiempos para lirika edo lirika garaiak euskeraz, bi muturrak daude hemen, gutxi gora bera. Egiten dira azalak, zuk proposatzen dituzu ideiak edo... Ez, bueno, azalak egiten ditu marrazkilariak. Cristina Fernández Blanco, kristona da, eta nik saiatu nahi zenean ideiak emoten edo, beti kriston kagada izan da. Osea, artistei utzi behar zaie bakean lan egiten. Eta ninez, idazlea, nik idatzi behar dut. Bera da marrazkilaria, berak irakurtze ditu novelak, eta ikasi dut utzi behar zaiola nahi duen egiten. Zer, nik idazle asko daukagu joera, ni nire portada nahi nuke, esku bat agertzea honela, eta ez da gizer, eta ez da inor, eta ez da estrategia ona hori. Utzi behar zaiola artistai nahi duen egiten, eta azal hori nik uste dut denak edo gehiena direla bereak. Eta oso posit nago, eta, bueno. Zurek beste liburu batzuk idaztea mugatzen dizu, edo... Bueno, tartean idatzi dituzu zen. Tartean usteo bi sartu nituela, ez daude hemen. Bat zan Arrutiren banda, beste novela beltza, baina oso divertidua eta ahora, eta nire herrian, jatorrizko herrian, Basaurin kokatua, eta gero 7 kolore, hor dago, bidei liburua 7 kolore, hor herrian, honen bertzio kotua. Atera nuen disko liburu moduan. Baude marrazkia kriston artea dago barruan, baude narrazioak eta disko bat ere, opari, musikarekin, nik aspalditin nukan ilusio bat, proiektu bat, ez? Hau atera zen tartean. 11 novela horietan bakarrik egin nituen olako bi atsedenaldi. Bata Arrutiren banda egiteko, beste hau egiteko. Eta ja 11. hasi nintzen pentsatzen, ez dakit errepikatzen ari oten naizen pizka bat, horri dio kriston beldurra. Ja errepikakorra izatea edo irakurleak hori sumatzea edo, hau ja kontatu didazu edo, zagen arriskura nator berriro, lehen aipatu dizuet. Irakurre moduan gertatzen zaidana, eta ez nuen nahi hori gertatzea sortzaile idazle moduan, ez? Eta orduan beste novela bat idatzi dut guztiz desberdina, eta nahiko nafarra gainera. Txistorrena, zaren da titula, joan ez gogoratzen. Horrein atera dut, eta ez gogoratzen titulaz. Ez duzu ikusi novela hori, azala ikusi duzu? Bai. Zer dago azalean? Txistorra bat, urkamendi bezala. Hori da. Urkatzeko sokaren itxura, baina txistorraz eginda. Arbizuko txistorra, noski. Eta benetan, ni Arbizun bizi naiz, Arbizu da txistorren herria, edonon aipatzen dut Arbizu, bai, el pueblo de las txistorras, eta horrela esaten didate, eta bai, ezaguna dira, leku guztietan, Arbizukoak, eta gainera egin nintzen lagun hori txistorgile nagusiarena, Patxi Goiko etxea, Arbizu txistorrak enpresaren jabea, eta esan niozu, marrazkilariak nahi behar du txistor luze bat, pizka freskoa moldatzeko, soga baten itxure moteko, eta zera, lase, zenba metrokoa nahi duzu. Metro bat eta erdi, 2 metro igual nahikoa izango da, bihar etorri, bihar egin behar ditugu txistorra.
joan nintzen, eta horrengo egunean eman zian txistor bat 6 metrokoa. Gainera, joan nintzen ordainduta zer, eta marrazkilareak egin zuen azala, geniala. Pena da hemen ez egote erakusteko, Nafar gobernuari eskatu urrengo txanda horrenean, eta tituloa da, zein da tituloa? Enoiz gogoratzen. Hainbeste liburuekin, Hainbeste liburuekin, baina honena da azala. Barrukoaren eko ondo dago, novelan eko ondo dago, baina azala da, hori urkamindi hori da, geniala. Eta hain, erderazko bertsioa prestatzen ari gara, eta erderazkoa ere egin da dago, eta da beso bat, txistorra solan inguratuta, eta azkenan txistorraren punta bihurtzen da suge. Da suge baten burua, holan, ez? Eta ez daukazer ikusirik Turerekin. Osea, Ture esan dizuet, gero eta errebindikatiboagoa da, gero eta salaketa sozial hori gehiago dago, eta 11. ondoren esan nuen, galdatu behar du guztiz. Eta novela hau da, divertitzeko. Umore beltz asko dauka, erritmo asko, elkarrizketak, hasten da Arbizun txistor lantegi baten, holan lapurreta batekin, eta hortik aurrera gauz asko gertatzen dira, eta oso posibiratu naiz hori novelarekin, baina ez dago ez kritika sozialik, ez dago atzerritarrik, ez dago prostitutarik, ez dago lumpenik, ez dago auzo bazterturik. Gauza gertatzen dira nire 3 herrietan. Arbizun, gero Gasteizen bizi izan nintzeni 15 urtean, Gasteizen ere sartu du zerbait, eta Basaurin. Eta gogoratzen zen tituloaz gero esateko. Erabakita nukan, titulo izango zala Txistorra Nuar. Erabakita nukan, indar urte bete. Baina lagun batzuk esan zidaten. Besteak beste gure Pamplona Negrako zuzendaria, jode. Susanak esan zidan. Txistorra Nuar, ¿qué dices, tío? Hori horriblea da, titulo hori aproposa da festival batentzat, eta hola, baina liburu batentzat ez. Aldatu, eta, bueno, venga. Bai, Txerriak eta Loreak, hori da tituloa. Eta erderaz izango da Cerdos y Amapolas, hori izango da tituloa. Gustatzen izo, Txerriak eta Loreak tituloa, sugerentia da, ez da? Pizka despistatzen du, ez da? Txerriak eta Loreak. Bueno, bauka bere logika, novela irakurtzen dira. Baina beste titula baino gehiago atentzioa deitzen du gehiago. Hori da helburua. Atentzioa deitu behar du, bai azalak, bai tituluak, bai kontrasaleko testua, dena emon behar du gogoa irakurtzeko, ez da? Hori importantea da. Eta barrukoa ere desente izan behar da, noski. Baina asko laguntzen du, gaur egun azal on batek asko laguntzen du. Erakarri egiten du arreta, eta hori da. Eskaparatze baten, erakusleio baten ikuste duzu 50 liburu, eta tenk batek deitzen badizula, hori ona da. Eta horretaz aparte baduzu beste ideiaren bat, edo zakita begian opera bat idaztea, edo... Ez, hori oso aspergarria da mundu hori. Bueno, hemen, novela honetan, Molto vivace da hori musikako hitz jokoa da azken baten, ez? Molto vivace da erritmo bat oso bizia holan, partiturena, musikarena, hildakoak daudenez, molto gabe, morto ipini nuen, Parisen gertatzen da, noski, Moulin Rouge eta Eiffel Dorrea, eta da opera koru bat, Parisera kantatzera doana, tenor bat hiltzen dute, novelaen hasieran, tenor bat, eta horren ikerketa da. Bueno, hor sartu nuen hori opera mundua pizka bat, eta ni momentua bizi dut, Afrikarrek bezala ez da, momentua, eta orain oso ilusio handiz nago honekin, Txerriak eta Loreak honekin, lehenengo edizioa jagortu da eta segiduan atera dute oraintxe bigarrena justo hilabete, 2 hilabete pasauta, oso pozik nago, eta itzulpena aterako da hemendik gutxira. Bueno, norbaitek nahi du galdera bat, Nola da zure egunerokoa? Goizetan, atxaldetan, egunero idazten duzu? Ni oso anarkikoa naiz horretan. Ez da, anarkiko hitza aproposa dan, behin esan nuen horako zerbait entrevista baten, eta anarkistka batek deitu zidan, edo idatzi zidan esanez, anarkia ez da hori, anarkia beste gauza bat, gaur egun kontu handiz ibili behar da, hitz.
boladak egiten dut. Egun bakoitza desberdina da nire bizitzan, nik dut lan egiten normal, ez ikastetxe baten, ez lantegi baten, ez zer. Printzipioz, goiza libre daukat idazteko nahi badut. Zeime alabak hor daude ikasten, ez daki non, eta horrela, baina guz askotan dauzkat idaiak, hitzaldiak, ez daki zer, ez daki nor, eta orduan ezin dut egin egunero, badauzkat idazle lagun batzuk horrela idazten dutenak, dira supersistematikoak. Zu kontatu alde guzu nola egiten duzun, baina hartzen dute, benga, goizero, 9:00 ordu batak arte, 4 ordu segiduan idazten. Eta igual horrela egin behar da, baina nik ez dut horrela egiten. Nik boladaka, heltzen da gai bat, kaina eman behar dio liburuare, eta 4 ordu ez, pasatzen dut, 24 ordu horretan. Guztiz zentrauta, gauez ere, ametsetan ere, nago lanean, igual alde egiten dut etxetik egun batzuetarako, azken urteotan daukadan ohitura da, istorioak idaztea alden neurriak kokatzen ditudan lekuan, ez? Tureren nobelekin hori egin dut, Tureren azken nobelak, azkena Bartzelonan, aurrekoa Parisen, aurrekoa Madrilen, aurrekoa, ez da genon. Eta urtean zehar leku horietara joaten nintzen, egun batzuetarako, Kanarietara ere bai, bide batez aitzakia daukat, eskapada batzuk egiteko etxetik, ez? Eta egun horietan, egunean horretan. Gero etxera itzuli, eta, aldenean, sartu liburutegiren baten, eta idatzi eta horrela. Baina ez da bat ere holan sistematikoa. Gainera esan behar da zu oso langile handia zarela, beti zaude, esan nahi dut, beti zaude, ez dakit, liburu azoketan eta institutoetan eta gero... Ez hori importantia da, arrobia zaintzea, askotan, bi liburu horiek zure alabek irakurri dituztela, bide gustatzen gaur literatura idaztea, edo ez nahi eroso sentitzen, baina bi hauek idatzi ditut umeentzat, eta dira kriston, ez da bestseller deitu edo nola ditu, klasiko bihurtu dira Euskal Herri osoa, eskola pilu batean, eta askotan deitzen didate, joateko hitzaldiak emotera, eta hori, eta, holakoak ere egiten ditu, claro. Eta gero zuk esan duzu, baita importantea da liburu azoketan sinatzen egotea. Han bazaude askoz gehiago saltzen da, egon gabe baino. Jenteari gustatzen zaio, dedikatoria kontua eta sinadura eta hori. Eta hau da azoka batzuk oso onak direnak. Durangokoa da pasada bat. Durangoko azoka euskal produktuen azoka izan da beti eta 5 egun horietan hortze egoten naiz goiz arratzalde eta 100 liburu sinatzen dira orduan hor egon behar da. Gero beste azoka batzu daude, Bilboko liburu azoka ere oso ona da, eta gero hemendik kanpo ere, datorren astean noa adibidez Barcelona Negrara. Gainera, azken novela, Turerena, horretaz hitz egingo du, hori da erderazko azkena, Bartzelonan gertatzen da. Eta nere, asko sinatzen da, orduan leku horietara joan behar da. Horrein dela gutxi ere ditu ziaten, Mexikora joateko. Guadalajarako liburu feriara ez da, horri ez baietz esan behar zaio. Hor mundura zabaltzeko aukeratxo bat, orduan joan behar da, eta egon, elkarrizketa pilo medioekin, ezagunagoa egin, eta horrek dena laguntzen du. Orduan, ni bai mugitzen naizela asko holakoetan. Mexikon baldin badago, ja, ni te cuento. Ja, hori ez daten zidaten, da Mexiko da, bomba bat, hemen gertatzen den gauzagin larriena txorrada bada Mexiko. Txorrada. Han gertatzen diren gauzak, hauen dira. Kontatzen izkiat erango gauza batzu, esaten duzu, hau entzun da gero, ze sortuko dut nik. Galdera gehiagorik, edo bestela, konturatu gabe... Garzko bertsioak ongi funtzionatzen dute, Gero eta hobeto. Nik oraindik gehiago saltzen dut euskeraz erderaz baino, kuriosa da. Hasi nintzenean erderaz ere argitaratzen, nahiko pardilloa nintzen eta pentsatzen, hau izango da, nik euskeraz oso ondo saltzen boi erdera izango da, eta keba, kostatzen da, lekutxo bat egitea erderaren munduan, alde batetik, milaka eta milaka idazle daudelako oso ondo idazten dutenak gaztelaniaz. Ez espainola bakarrik, Hego Amerikan idazten dute, seguru ezagutzen dituzra
idazle argentinarrak eta horra, idazten duzu ze prosa erabiltzen duten, eta esatu zu, kagoin diez, egon du idazten duten, kabroi hau, jodeta, Eta, zu nor zara, hemen denok ezagutzen dugu elkar, baina hemendik kanpo ezagun egin behar duzu, pizka bat, lehenengo aukera hori eukitzeko, norbait zu aukeratzeko, irakurtzeko. Eta horror konturatzen, egin behar dela lana, piku ipala esaten dana, venga, ona joan, Guadalajarara joan, Cuencara joan, Barcelonara joan, Granadara, ibili, Gijongo, Aste Beltzean ere bai, ibili, eta holan pizkanaka egiten duzu lekutsua, teleseria oso ondo etorri zait, horri esker pizkat ezaguna egiteko, eta hor lantzen ari naiz hori, ezta? Zurmenak edo horrek egiten? Ez. Behin probatu nuen, kriston lan eman zidan eta oso gaizki geratu zen. Eta erabaki nuen ez nula beste inoiz egingo. Bai, arrezean dira, umentzako liburu hori, umentzakoa, probatu nuenik itzultzea, emanion bada espada, hemendik kanpoko lagun madrildar bate irakurtzeko, eta barregura ematen zio. Zer dago, eske, badiru idala hori, txistetako baskitoaren gaztelania edo horrela, guk erderaz hitz egiten dugunean ez gara konturatzen, baina daukagu euskeraka da asko, eta nik ahoa zabaltzen duenean, esaten duenean hemendik kanpo berera esaten ziate, tú eres vasco, no! Normalean del norte esaten dute, tú eres del norte, no? Pero si no he dicho nada, ¿cómo lo sabes? Eta, claro, idazterakoan ere kutsu hori sumatzen bada, obra, ez du balio, orduan erabaki nuen ez egitea beste inoiz, eta itzultzaile profesional batek egiten ditu, eta kitu. Eta hori denbora gehiago dauka beste gauza batzuetarako. Eta horren ari, esan duzu lehen, teleseria estrenatu zen euskaraz lehenengo, ezta? Bai. Teleseria filmatu zen, grabatu zen dena gaztelaniaz, baina gero egin zuen bikoizketa bat. Eta bikoizketa ez zen izan marabila bat. Aktore gehienak hemengoak euskalduna ziren. Itziarituño, Nasugal, eta denak ziren euskalduna. Baina ez zuten ipin euren abotza. Izan ziren beste doblatzaile, bikoiztaile batzuk. Ikusten duzu itziar hitz egiten, eta nik ezagutzen du bera botza, eta ia denok ezagutzen du, eta beste aboz batekin, arraro egiten den. Ez. Beste aboz bat, baina euskaraz. Bai. Itziarren ahotik beste emakume bat hitz egiten, arraro egiten da. Eta Tureri ipini zioten abotza ere zen tenorra botza. Jodio, tenorrak. Pentsatuko zezen mania, tipo, tenorrei. Baina, Afrikar katxar bate behar du, diren atzeko abotze grabearekin, horrela gutxienez. Ipini zioten, ematen zuen apaiz gipuzkoar baten abotza, olako zerbait, nik zen dituen begiak eta berari esan nio. ¿Qué tal está? Era que sequiek, eta el doblaje, eta zen, pues, paredes un cura gipuzkoano ahí dando el sermón. Deskojoratze, ¿sabes? Kisto barregure ematen zion. Doblajea da, bikoizketa da, oso zaila ondo egitea, kriston artea da hori ere, holakoetan konturatzen zara, ze zaila da hori. Itzulpenak ondo egitea bezala. Egiten duzunean, saiatzen zen, orduan konturatzen zara, ostras. Bueno, pues Zuei. Espero dugu tenore asko ez ikustea, baina, bueno. Zure abotza ere ez da tenorearen alazai. Ez. Nik duzu barito bat zarela. Operada ez gara joanen. Ez. Zera bai Bueno, pues eskerrik asko eta... Ez, eskerrik asko zui, etortzeatik, ondo paso bat posten gara.